egunon berriro ere. Gaur Euskal Herria Bilduk Espainiako gobernu delegazioa aukeratu du. Toki simboliko bat aukeratu du aurrekontu politikaren inguruan hausnarketa plazaratzeko. Non hemen baino hobeago aldarrikatzeko ozen eta tinko burujabetza ekonomikoa guztiz beharrezkoa dugula. Gure eredu sozioekonomikoa, ehun industriala, kooperatibak eta enpresa txiki eta ertainak lehenengo sektorea eta bar sustatzeko eta laguntzeko. Ezinbestekoa da tresna eta baliabide guztiak gure esku izatea, herri honek herri gisa aurrera egin dezan. Euskal Herria Bilduk ez du menpekotasunik onartuko. Eta menpekotasun horren adibiderik garbiena, latzena une honetan, kupoan ikus dezakegu. Espainiako koroak inposatzen digun kupoan. Kupoa da, oraindik gure esku ez dauden kompetentziak ordaintzeko jartzen dugun diru kopurua. Espainiak aldebakartasun osoz, Euskal Autonomi Erkidegoak ordaindu beharreko kopurua erabakitzen du. Aurten, 1.400.000.000 baino gehiago. Hori, Jaurlaritzaren aurrekontu osoaren ia 115% da. Espainiak arbitrarioki akordiorik bilatu gabe erabakitzen duen kopurua. 100.000.000 horiek Euskal Herrian arrotzak diren eta onartzen ez diren gastuak ordaintzeko erabiltzen ari da, kupoa. Gastu horiek erabat arbuiagarriak dira Euskal Gizartearen zati handi batentzat. Espainiako armada, guardia zibila edo monarkia bezalako instituzioak ordaintzeko. Edo guztiz bidegabea den zorra ordaintzeko, pertsona eta herrien garapenerako oztoporik krudelena bihurtuta. Hau guztia aurrekontuetan isla zuzena du, gastu sozialaren kalterako. Euskal Herria Bildu ez da joko horretan konplize izango. Ez gara monarkiaren, guardia zibilaren edo Espainiako armadaren konplize izango. Euskal gizarteak beste lehentasun batzuk ditu, askoz ere sozialagoak direnak. Eta konplize izan nahi dutenen aurrez aurre egongo gara. Konplize hoietako bada EAJ. Espainia eta Eusko Alderdi Jeltzalea eskutik doaz gai honetan. Bigarrenak lehenengoaren inposaketak txintik ere esan gabe onartzen ditu. Eusko Alderdi Jeltzalea gidatzen duen Jaurlaritza ez da kapaza inposizio hoiei aurre egiteko. Kontzertu ekonomikoaren etorkizuna bera kolokan dagoenean ere, beza bertan erabakitzeko inolako ekimenik zuzentzen ez badu ere, EAJ garaipen gisa saltzen digu zerga txiki batzuen kudeaketa eta bilketa hutsa. Are gehiago, bertako behar sozialak inoiz baino handiagoak direnean eta arlo hoietan murrizketak bata bestearen atzetik ezartzen dituztenean, kupoa erabiltzeko egiten duten aipamen bakarra da zera da. Inora eraman ez gaituen AHT lanetan xautzekoa. Lotsagarria gure ikuspuntutik. Uste genuen Eusko Alderdi Jeltzaleak izan zezakela herri proiektu bat, baina konturatu gara bere herri proiektu bakarra dela Espainiaren zilborrera eusten duen soka zaintzea. Madrilekiko harremanak zaintzea eta politika neoliberal berberak aplikatzea nahiago du herri honen benetako beharrak atenditu ordez. Guk geurea, arlo ekonomiko eta finantzieroan ere bai. Burujabetasuna defendatuz, sasi guztien gainetik eta bide horretan, kupoaren eredu horri ezetz esaten diogu gaurko egunean ere. Erabaki dezagun hemen gure eredu sozioekonomikoa.